Ileku eta auzorantz goaz, harrizko zubi kurbatua gurutzatuz. Gaur egun bi isuriko telatudun 3 etxe jarrai dauden lekuan, Altzateko jaunaren gaztelu zaharra aurkitzen zen. Beroni buruz beste momentu batean hitz eginen dugu. Hurrengo zubian berako eskudel pertsonalizatuak jarri dira. Elementu vertikalek zuzien antza dute, zeintzuek goiko aldean, brontzean berako herriaren armarria baidaramaten. Armarri honek 4 kuartel ditu. Zaharrena goiko ezkerraldean dago, eta aldi berean beste 4 kuartel ditu, non 2 otso eta 2 lantza irudikatzen baitiren. Goiko eskuinaldean hodei gainean iesi doan gurutzea irudikatzen da. Beheko ezkerraldekoan Nafarroako kateak agertzen dira, eta beheko eskuinaldean 2 abarkaz lagundutako artea ikus daiteke. Zuzien artean 7 barra oker korapilatzen dira, zeintzuek berarekin muga egiten duten 7 herriak gogoratu nahi baitituen. Etxalar, Lesaka, Irun, Biriatu, Urruña, Askain eta Sara. Ileku eta auzoan barrena lehenik eta beranduago Altzate kalean zehar paseatzerakoan berako etxe tipikoak ikus ditzakegu. 2, 3, 4 eta isuri bakarreko telatuekin. Batzuk, isuri bakarrekoak, itxura bereko beste batzuei atxikita daude. Solairu bakoitzean irtenguneak dituen erdiko harrizko horma baten bitartez bananduak. Arteka edo tarte txiki baten bitartez bananduak dauden beste etxe batzuk ere ikus ditzakegu. 2 aukerek suteak etxe batetik bestera zabaltzea eragozteko balio dute. Harritzekoa da aldi berean, 5 hirietatik bidasoaren eskuin aldean dauden biek, Bera eta Etxalar, euren eraikuntzetan harri nahasia, txuria, horiska eta gorriskaren artekoa erabiltzen zutela. Ezkerraldean daudenek aldiz, Arantza, Igantzi eta Lesaka, harri grisa erabiltzen zuten. 17. mendeko kokapenea zubia gurutzatu aurretik, ezkerraldeko azken etxeko 2. solairuko balkoi azpiko habeak honela dio. 1731. La casa de Irazoki Berria hizo Juan de Perochena, agosto 25.